Bai, 70 urte betetzen genitxuala eta bi helburu nagusi dakauz, alde batetik oinarteko ibilbidea eskertzia eta ospatzia, onaino ekarri gaitxuan guzti hori, eta beste alde batetik aurrera begira jartzea. Egitarauan bi ardatz nagusiero eukina izan duguz, alde batetik bazkidieri leku berezi saitzia, eta hortara dator gaur bazkidien erakusketa abiatzia edo. Eta beste alde batetik bazkidiek eskainitako tailerrak. Elkartean askotariko bazkideak hauz, motivazio ezberdinekin, baina artista mordo badak hauz, gure artean be bai. Elkartea eurak dira, edo gu gara, nire bazkide nahi zenetik, eta horren erakusle izatea edo. Gaur eta urriako eta 3 bitxarte egongo da topalekuan erakusketia, eta urrian 15 eta 16an Maite Arriagak arteterapia tailerra eskainiko dau, eta urrian zehar 11an hasitza Mireia Agirrebeñak kolas tailerra. Eta bigarren ardatza izango litzake, Eibartarron topagune izatia eta aurrera begira jarri nahi dugun honetan, urriak 22ako antolatu dugun egitaraua. Goizeko ekimena lotuta dau kulturgintzan inguruan abiatu nahi dugun hausnarketa bati, ze kultura eskaintza dakago Eibarren, zein da amesten duguna, ze erronka ditugu, horren inguruan elkarrekin hausnartzen hastea, horretarako gonbidatu dugu ze islari moduan gaitza lurreratzen lagunduko da ben 5 lagun, baina nahi duguna da mai ingurua parte hartzailea izatea eta beraz deialdia lusatu ditzegu parte hartu nahi da ben kultureragile edo zein norbanak hori. Horren ondoren, omenaldi zeukiko dugu sortzaileekin, eurekin alkartu, omenaldi xume batein, eta ondoren danok elkarrekin ospakizun bazkari baten bueltan, izan dan guzti hau eta izango dan guzti hau ospatzea nahi genduke. Eta hemen taldia be bai, euretako kide asko elkarteko lokalen bueltan ibiltzen dira, eta nahi genduan, nolabait, Eibarko kulturgintzan jardunean dabizen laguneri bai, plazia emoten jarraitzea, ez? Gure anbizinua da, kulturian inguruan zeozer egin nahi da benak topau deixala nun. Eta horretarako baliabideak eskaintzia. 300 bat bazkide osatzen dugu, Arrate Kultur Elkartea gaur egun, eta perfil bidare, alde batetik 70 urte hauetan bide lagun eta leialtasunez bazkidetzari utzi ditzen hainbat lagun, eta gero gitxika batu diran, zein oin hainbat gazte bereziki lokalen erabileratik gerturatutakoak eta bazkide izatera animau diranak. Proiektuan sostengatzaile nagusiak diranak eta azkenean hau euren etxe sentitzea nahi gendukenak. Ez da bat ere erreza, holako lokalak eskura eukitzea gaur egun, eta guk asko baloratzen dugun elementu bat da. Bai gu geuk ekimen propioak eitzeko, zein gainontzeko norbanako edo eragileri leku bat emoteko, ez da. Gure erronkia da, oinarteko hainbat kontu mantentzen jarraitzia, eta beste alde batetik aurrera begira jartzea. Jasotzia baitza, etorri aldiran nahi eta desio berrizak, tendentzia berrizak, egiza da lokaletan alkartzen garan eragile desberdinen artean sortzen dira olako batera jotziak, sinergiak eta guzti hori. Bide horretan sakondu nahiko genuke eta guk eskaintzen ditzegu eragile desberdineri hitzarmen formato bat elkarren jarduera sustatzeko bideak planteatzen dituana, beraz guretzat jorratu nahi dugun bideetako bat, eta 22ko mahai ingurua bai badator pixkat kezka horri erantzutera, ezta? Danon artean pentsatzera, ero ze iritzi eduki geinken ikustera, Eibarko kulturgintzian egoeran inguruan, bakoitzan egoeran inguruan be bai, eta erronka horrek partekatzera eta ikustera ze gauzatan ingeinken
batera eta ze gauzatan bakoitza bere aldetik, baina igual alkarre elikatuta ero indartuta, ez? Gu beti gauze lantaldia indartu nahi izan, beraz, gonbidapena bai hemendik inok gerturatu nahiko balu guregana jotzeko, eta lehen esandako bidetik, ez? Zio zein nahi dabenak eduki daitxala nun, edo topagu daitxala zelan, eta zentzu horretan gure baliabideak eskaintzia, eta